lehendakari protagonista, nobelako protagonista da, lehendakari gai izendatu nahi duten gizonezko bat. Boleto guztia bere alde dauzkana, batzoki dabil hitzaldiak ematen, da jendea bere ganatzen du, emakumeak egunkituta uzten ditu, gaitasun handiko tipo bat, eta nahi dute perfil berri bat, amableago bat edo ematea lehendakari berriari, eta honekin kontatzen du eta beste batzukin, beste hautagai batzuekin. Baina honek handicap dauka gaztetako ekintza batzutan parte hartu izana. 75ko salbuespen egoeran atxilotu zuten, Bilboko Zezen plazan eduki zuten atxilotuta, beste presondegi guztiak beteta zeudelako eta egokitu behar izan zutelako Zezen plaza hori, eta handik atera zanean muga pasata Zuberoara alde egin zuen. Hori da 75ko histori bat. Orain, lehendakari gai honi Hondarribiko hotel baten sartu eta bere biografia repaso bat eman behar diote eta ikusten dute honen ordez, historia horren ordez, gaztetako pekatu hori kendu, estali, makilatu zerbait egin behar dutela. Eta asmatzen dute beste bersio bat, norbaitek galdetzen badio eta zuk zeiten zenuen Zuberoan, edo zergaitik pasa zenuen muga, erantzun bat eduki ahal izateko, ez? Eta bersio honeko horrela sinesgarria lortzen dute, eta jarraiz ezaken aurrera baldin eta emazte hoiak adierazpen batzuk egiten hasi, eta bere bersio hori deseustatu, puskatu, eta bere karrera politikoa zapuztu ez balu. Hori da pixkat nobelaren alderdi histori serioena edo, eta gero horren estalgarri bezala edo edergarri bezala edo sartu nuen hau bera, gizon hau bera, 21 urtekin, atxilotu aurretik, soziologia ikasten hasten da, eta irakasleak esaten dio, behitu, egin behar dek 3-4 dantzaleku hartu, pasarritarrak juntatzen diana, mailoak, bordatxo, txalaparta, horrelako gozeak, eta igandero jun eta hango emakumeekin galderak egiten aztertu zergaitik baserritar hauek gelditzen dian soltero. Zergaitik gelditzen dian andarrei gabe. Honen aurrekari bezala 10 urte lehenago, hau 70ko baldin bada, 70ko hamarkadan Pierre Bourdiek egin zuen horrelako ikasketa txiki bat Bearneko herri txiki baten, eta ondorioztatu zuen urte batzu lehenago, baserritar maiorazko izatea, andre gaia bilatzeko bentaja izugarria esan bezala, 70ko hamarkaden erditik atzera aizala eragozpen bihurtzen bertako neskak industriako mutilak nahi zituztelako, nahiago zituztelako. Eta beranduago, bizkat fetxak nahazte, baina 70ean, hori bera gertatzen den Euskal Herrian jakin nahi du irakasleak. Eta horrela kontatut ez dirudi oso divertitua danik, baina historia horrela pixkat esperpentikoa edo umore handikoa egiten du ikerketa honen inguruan, eta Hondarribiko hotel hortan daudela teknikariak esaten dio, laguntzen ari zaion teknikariak aspertzen da bakoitzean, kontatuak pixkat mailoak eta bordatxako eta historiaren bat. Eta honek kontatu egiten du, eta horrek ematen dio nobelari aire alaiago bat edo.